nik hitza Marra eta Maiari utzi aurretik, zebe dira protagonistak eta testu txiki bat egin dut, pixka bat laburtuz, kantatioen filosofia. Emeki kantuz. Europako lirika zaharra andreena zenbati bat, eta bere kantuak ernal, indar eta amodio festetakoak omen ziren, paganoak beraz. Erdiaroko Eliza dokumentuetan berriz, behin eta berriro debekatzen ziren andere kantuak, pagano jatorrikoak eta lizunak zirelakoak. Joseba Sarrionandia idazlearen hitzak dira hauek, entzun dituzuenak, esanguratsuak ezta? Euskal Herrian ere, Europa osoan bezala, izan zen eta da oraindik ere halaxe. Denboraren iraganarekin, katebegiz katebegi, tradizio hori sorkuntza berriekin uztartu da. Kantu emeak ilargiaren indar printzez bustirik. Guzti horren lekukotza aurkituko duzue emanaldi berezi hontan. Generazio, estilo, joera eta molde desberdinetako artistak eszenatoki berean. Aniztasuna nagusi, proposamen guzti honek komunean emeki kantuz ari direla duelarik. Horixe, ikusi duzue kartelean ere, ez da, generazio desberdinetako kantariak, leku desberdinetakoak angelek esan bezala, halako risol bat, halako amalgama bat, halako kolore eta estilo desberdinetako proposamena. Ikuste dut, oberena, berai hitza ustea dela, nola